zugona. Tanzu naiz diagora spindiana. Hau, Gonagorri da, Galtzagorri elkartearen soinu abentura. Pieza honi zuzenekoa esaten diogu, baina gezurra da. Ez da zuzenekoa, da akompainatua gaudela gaur. Publikoa daukagula. Gero zuzenean ez dugu emango, grabatua emango dugu. Baina hemen jendearekin gaude, Kutxa Kultur Klubean, eta publikoaz gain, dauzkagu lau izlari, gurekin batera solasaldian egongo direnak, daukagu aktore bat, eta gomendioa egingo diguten publikoko bi ikasle. Izan ere, publikoko gazte hauek ikasleak dira dena. Eskerrik asko denoi, hemen egotea da. Eskerrik asko hor zaudetenaren seinalea egiteagatik. Vale, ba, oraindik ez dizuet esan nor diren hemen gauden solaskideak. Bi gazte ditugu, Lili Aizburua eta Lide Santos, eskerrik asko bi hori hemen egoteagatik. Eta Begoña Durruti ilustratzailea eta Arkaitz Kanon idazlea. Ni amruki naiz Galtzagorri elkartekoa. Gure artean lehenengo eta behin hitz egingo dugu podcast honetan, pieza honetan beti abiatzen gera toki berdinetik, eta da, zer dago lehenengo, irudia ala hitza. Hoi izango da gure solasaldiaren abiapuntua. Solasaldia ez da pieza honetako atal bakarra izango, baita ere eukiko dugu irakurketa dramatizatu bat, eta hor sartuko da aktorea. Miren Alcalá de Jagun konpainiakoak berak egingo du irakurketa bat. Eta amaitzeko egingo ditugu, duzuen, bi liburu gomendio. Beraz, bagoaz, eskerrik asko, txalotan. Bale, ba, esaiazuen, nola ziko da, nahiko nuke nire, nire astea. Zer dago lehenengo zuentzako, irudia, ala hitza. A ber, ba, eske, kontua da, nik liburu asko irakurtzen ditut irudi gabe orokorren, eta iritzen zait ez dela beharrezko zati bat liburu baten ulertzeko edo, ba. Da, ezkenein bere, liburuk esaten duena ulertzeko ez da beharrezkoa, marrazka ikutzea. Egia laguntzen duela. Ze, ebaita daitut irakurritan komiki edo moduko batzuk, hitzik gabe edo hitz oso gutxirekin. Orduan, ebai posible da, marrazkikin bakarrik liburu bat itea. Orduan, nire ustez da zu bilatzezunan arabera. Ezkenen, ebai zu liburu bat, zuk imaginazio asko da duzu, edo ustezuna zaizu pertsonaiak edo zuk nahi duzun bezala imaginatzea, hobeto da marrazkikin gabeko liburu bat. Zer hor, azkenen, beldurrezko liburutan adibidez, nire ustez marrazki gabeko hobekie, ze benetan beldurra ematen dizuna imaginatzen zuta, orduan horrek asko esperientzia bizigoa ito azken. Irudiak zuk egiten dituz nahiko. Bai, zure burun dira. Iden, zuk? Ni mas menos bak esan duena. Iden, esan dezakezu. Horrek esan duena, basakuntze bilatzen aizean eta zu ze buruen ona funtzionatzen izun, no? Eta batzutan norbaitek historioa kontatzen maizu, aldezu edo beak ite bakarrik esaten maizkizu, bazu imaginatzeitu zu irudik, no? Baina igual bakarrik erakustik zu argazki bat gertu zena eta baita ulertzen duzu buru, basikamente, bai. Seguntze bilatzen aizean, no? Zer matezik zu nobeto baita. Igual oso nabari mazera marazikin ez zu behar hitzak. Edo arrebes. Ados? Begoña, zu ilustratzailea zehar, zer diozuzuk? Behar, nibili naiz bilatzen argumentuan media defenditzeko irudia dela.
gero azkenean gelditu naiz, ba, 50-50. Tartako kontatuko dut, nire hautzaroko bi esperientzia da. Bueno, ba, literaturaki nire lehenbiziko edo oroimen potentena. Eta bata, heldu da hitzetik eta bertzea heldu da irudietatik. Orduan, bueno, ni herri txiki batekoa naiz, gure eskola txikia zen, erderaz ikasten genuen, eta hezkuntza, bueno, heziketa erlijiosoa zen. Eta, bueno, garai hartan, gure irakaslea zen Doña Petra. Doña Petra zen, bazte gixar bat, ezin zizuela irotan hori kamar urte bederen, bazten muño bat, beltzez joaten zen, gu bagin nuen eskola, bai, eta zuek imaginatzeko nora zen egoera polita da. Eskolan bat zen, ez ginen kalefazi hori, zen estufa bat gehonek bizten ginuena, eta estufaren onduan egoten zen Luziana, Luziana zela bazte gixar bat, Doña Petraren aizpa. Eta Doña Petrak atxaldero, ez dakit, baino maiz, irakurtzen zituen, Bibliako pasartea. Irakurtzen zuen zoragarri. Eta, bueno, Bibliako pasarte horiek dire mundialak. Ez? Eta horiek, pasarte horiek bereari entzun zein ongi irakurtzen zuen, nire irudipenak aten zen, zazin oraino. Ez? Orduan, alde batetik dut hori. Ez? Bera, irakurritakoa nire barnean ze irudia sortzen zituen eta ni ze mundu fantastikoa sortzen den hori. Eta gero bertzaldetik dut, gure txera nebatzen ziren, hau niz, Bruberako komikia nire Iruñeko lengusuek ekarriek eta ziren, bueno, nik buruan duztenak hola, posea, jabatu, posea, de hierro, eta hor ziren aventurak nik handi duen irakurtzen, nite akurtzeko tikean nintzen, seguro nago, entretenitzen nintzela gehiago ikusten, eta ikusi ikustenen horrekin nire historia sortzen dituen. Eta gaur egun, oino, itxasuan sartzen nahi zelek, eta barnat sartzen bali manaiz, jo, imaginatzen dut, olagarro gigante bat, seguro nagola, hortik heldu dela. Orduan, bi gauzak, irudiak sortzen duten ere barnean, irudiak eta emozioak, ze hori da bertze gauz bat. Azkenean literatura emozioa da, eta emozioak ez da barnean sortzen, ez dago zaletzeik, ez deus. Orduan, hori, fizti. Eta, aski, kiltzen. Ez dut ikasko, bermoina. Nik arkaiz, zure txanda. Bueno, nik uste du baita ere oso ondo azaldu dute, ez da, ehor elkarrekin daukaten harremana da. Hau da, ez dio zaio dela behintzat hitzek eta irudiek elkarri enbarazu egin. Batzuetan hitza da, abia puntua, beste batzuetan irudia da. Baina irudia dagoenean hitzera eramaten zaitu. Hau da, bisonte bat ikusten badugu, kobazulo batean, azten gara pentsatzen eta pentsatzen dugu hizkuntzarekin bisonte hori zergatik eta nork eta nola margotu zuen eta azten gara entzatzen ze historio zegoen bisonte horren atzean. Baina ja, hizkuntza sartzen da ala beharrez. Beste batzuetan alderantziz da, hizkuntzak irudiak sortzen ditu gure irudimenean, ez? Eta hor, askotan gertatzen dena da, edo ikusi behar dena da, edo jolaserako ematen duena da, nola esaten dena eta ikusten dena kontraesanean ere sartu daitezkeen. Eta kontraesan horrek interesgarriago egiten du historia. Pelikula batean ikusten badugu pertsonaia bat, gauza bat esaten, eta ekintzaz beste bat egiten, batean adi ipintzen gara bez. Orduan, aipatu den bezala irudimena piztea kontua, eta irudimen hori pizteko idazle baten edo marrazkilari baten bizitzan uste dut, edo bere zereginea, gure ofizioan, garrantzitsuena irudimena da, baina ez gure irudimena idazlearen edo marrazkilaren irudimena baizik eta irakurlearen irudimena, horrekin jokatu behar da. Pelikula batean zerk ematen du beldur gehiago? Irudi esplizito, gore, odoltsu batek, ala irudi hori erakutsi gabe, horri begira dagoen begi larri batek. Asko kogoan dugu zinemako irudi hori nun behatxulo batetik dagoen horrai begira, begia zabalik zain guztiak ikusten zaizkiola, eta urduri, eta ez dugu ikusten zer ari den pertsonali ikusten. Baina guk eraikitzen dugu irudi hori gure buruan. Eta horrek askoz ere efektu sakonagoa sortzen du ikusiko bagenu baino. Orduan, kontua da, aldiero, kontestu bako izan ikustea zer den eraginkorra du. Eta biekin lanean ari bagara, marrazkilari zein idazle, nola bi horiek elkartuta, elkar lagundu dezaketen efektu hori areago. Emozioen gartik, ez da? Begoiak aipatu du emozioa, orduan, esplizitua ez da nori,
iradokitzen dan horrek ematen du emozioetara jotzeko aukera, ez? Bueno, behin orduan irudiak eta hitzak mai gainean dauzkagun, interesatzen zaigu entzutea zuek, zer daukazuen esateko besteak beste, kontatu diguzuelako honezkero irakurtzea gustatzen zaizuela, bakoitzak bere moduan irakurtzeko molderik ez dago, pertsonak beste, esango duke. Orduan, kontatu bakoitzaren irakurtzeko moldea, intermitentziak, idaztearekin ere, agian irakurtzea eta idaztea batzutan izan daitezke, ez? Txanpon berberaren, eta idaztea esaten degunean ematen du publika, ez idaztea, egunero idaztea ere bada, ez? Beraz, Lili, Liden, kontatuko? Bueno, ba, ni adibidez, kontuan ikusten zait, gauan irakurtzea, beti, ongera juna horretik ze asko kostatzen zailo gartzea, orduan, bueno, edo, oso aspergarri da liburu, ba, lokarraren ditzen hau, behintzat, ite do pixka nire burue despeja edo garbitu. Baina, ba, egida, ni ez dauketela idazteko eitura asko, ez zait asko gustatzen idaztea, kriston, aspertuiten naiz, normalen. Baina bai sortzen ditut askotan historio nire burun pertsona ezberdinek edala eta marraztean ere gustatzen zait. Orduan askotan pentsau izan dut komiki edo ba, saion izan nahi ziten, baina kiston energia eskatzen eta momentu enten adibidez nago asko marrazten ze ez dakit da urtara aldaketa datiko ze, baina ez nago imarrazteko modun. Baina beste askotan bai izan egin izan ditu nire historio txikiko, motxak normalen, eta, ba, noiz behin guztatu zaiten horako proiektu dezente bat izatea. Baina, bai, azkenen normalen gaur irakurtzen, orokorren. Eta historia batek zer behar duzu harrapatzeko, zu zer eskatzen dio zu liburu bati agian batzutan da aspertzea lokartzeko, baina hori esan duzu. Beste zer batzutan da du. Zer eskatzen dio zu nolako literatura gustatzen zaizu zuri eta gero hau beste izabalduko dizuet eta gero marraztearena uste dut merezi duela bion arteko itztruke bat egitea. Baina pauso esaia zu. Bueno, ba, azkenen ni pixka denetik irakurtzut, ez dauketola ez nago genero baten bakarrik sartuta. Nire guraso betianik pues, jarri diate irakurtzuko aukera pilo bat, etxen liburu pilo ditut, orduan ba, betianik irakurri izan ditut. Bueno, komikikin hasi nintzen, egia ni beti irutu izan zait, komik diela irakurtzen hasteko oso modu hon bat, normalen dielako harinago bezala, ez beti. Baina, bai, komiki asko irakurri izan ditut, mangak ebai, novela, bai, beldurrezko, normalen, ez ditutora asko irakurri izan, baten bat igual, baina ez egei du gustatzen, ez ditetelako leki, baina bai, zientzia fikziozko liburu, baina orokorren, normalen, historio bat kontatzen ari bazait, ez bada, liburu zientifiko bat erako zerbait, asko, gauza bat asko eskartzetena da, ez espero izatea nola bukatu bat dan. Zehatzo bidez, liburu bat bukau nuen nola, novela bat egitzela pixka dirakurtzen, ba, nahiko harin, simple. Eta enun asko espero novela hortatik, ze... ja ikusten nuen, ez ara izan darrola, zerbait betiako gogorako nula, baina, eta, baina eski asmatu inun bukaera. Eta nik eski horri asko frustratzei, zera, ez dut ezer espero, da, ja bakin dara bukau ardan, orduan, hori, benetan, plot twist bat, daukenen hori asko gustatzen zait. Nola esan duzu? Plot twist. De repente, esperentzatzen ez zerbait pasatzen denen hori, eta nire, plaza, gogokoretako bat. Eta hori edo zen generotan pasago da. Bale. Bidezu? Ba, nire ez pertsona bat irakurtzen dela asko nahi duten. Tipo, ni ez naiz gaur eroste liburu bat, eta bihar bukatzen, o bihar aste naiz egunero pixatzen. Ni naiz asko, asko espertzen naiz, baita. Orduan, ni hartzen liburu bat, eta irakurtzen baitut lau kapitulo egun batean, eta ez gustatzen, ba, normalen hor, ustez,
Eta egun batean igual, gertatzen zaiten, egun batean liburu bat asko gustatzen zaiten aga guain, baina irakurri nituen lehenengo sei kapituloko la tapi bat aspertu nintzen eta nusen, hau ez dira gure behar, eta hor dutzi nun, eta como urte bat, gero, hartu nuen esan nun, ostra, hau da zen, eta zintzen irakurtzen eta dena gorten irakurri nun. Ordu nahi izazko, ba, intermitentea, segun nola nago, segun ze zena eten irakurri, edo segun zer dauketen iteko momentu hortan, no? Vale. Liburuek igual ez dakitzuek zer esango dezuen, baina baita daukete une jakin bat batzutan sartzen dira, eta beste batzutan ez, eta zer esango zen duk ezur, arkaitzuzuk nola irakurtzen dezu, nolako irakurle artean? Ni irakurle basatian, irakurtzen dut, pizti batek ezen irakurtzen dut, dauzkat, liburu dorreak, durrea, leku guztietan eta askotan irakurtzen dut, hautatzen dut liburua begiak itxita, hola, ukimen utxez. Demagune, bidaia badauka da lau ordu terdikoa trenez, orduan banoa etxean barrena ikusten dut, ez dut ikusten, ikusten dut torre bat dago, eta pasatzen dut behatza horrela liburu bizkarretatik, eta ja ukimen utxez badakit lau ordu terdi iraungo duen liburua zein den dauden guri hartzen. Hartzen dut iraupe, koinzitu dezan, bidaia den iraupenak liburuaren irakurketa aldiarekin. Eta hori ederra da, bidaia bukatzen duzu momentuan, azkeneko orrialdea giratzea, ezta. Eta epikoa da hori. Baina lideko oso ondo esan du, liburu aspertzea importantea. Ikusten dugu gazte gaztetatik ulertu behar dela aspertzen jakitea importantea da. Bi gauza ere importantea da, aspertzea eta ez ulertzea. Hezkuntza, oro bat, ez? Ze zuk ulertzen baduzu, ba oso ondo. Baina ulertzen ez baduzu oso interesgarria bihurtzen da kontua. Ze, azte zera pentsatzen zergatik ez duzun ulertzen. Eta ulertzen azteko lekua ez ulertzea. Eta ez ulertzea horretatik, ez ulertzearen zergatia eta estrategia garratzen aztea ez. Ordan, liburuak horren adibide horren adira, ze, hartzen duzu liburuak ez, ez da momentua. Ez? Siento que liburu da Euskal Etxean, ez da Euskal Denak irakurrita, eta bazuk ez ditut sekula irakurriko. Baina, da, irakurketa proiektu bat egitea zure bizitza. Horrez, kasu zure liburuak, eta etxean liburu asko izatea oso lasai barria da. Ez dakit jabetu zaren, eh? Dukitzea hor, ba, ez dakizu urrego pandemia, nahiz dureko, eh? Igual ez dugu etxetik atera, hor dut espagetiak eta liburu asko izatea. Ba, ez bale, asko, asko. Egia da, ez, ingo, batuketa bat horre esan dezu, niretzako ere ez ulertzea da, estrategikoa, ze adibidez, dakizunean nola maituko dan, hogegarren orrialdeak ja, sumatzen dezu nola maituko dan liburua, edo eleberria, dana dalako generoa, da, ez, ez dauka, ez zaitu xaxatzen inundik ere, ez? Baina ez badez ulertzen, niri bezala, niri irakurle bezala beti sortzen zaizki galderak. Eta orduan, galderak sortze hori, da, jarraitzeko gogoa, eta agian denborarekin gehien gozatu ditudan idazleak dira gutxien ulertu ditudanak, hasi eran, ez? Eta, ez dakit, Begoña, zu nolako irakurlea? Nolako irakurlea nahi zen, a ber, ni liburua bizitut en pendiente, hoxe, gukulu batean. Nahiko anarkikoa nahiz irakurtzen, orden. Asteuntan zer izan duten eskuartian, ba, olako uixuren azkena, etzero? Ola hundiek direnak bizitzen haute, ja? Ola hundiek, ola hundi bat, badut bai, baina da arte liburua, da zera estampa japoniar batzu. Ikusten, eta hor zin gozatzen du. Eta gero ez dakit kapaz izan izan erteko, txiki bat, da bello, osea, Michelena eta baino dana, zupankapaloak edo, hola, bai. Eta, loko mutxikilea guztaten zaizkit. Ni liburutegietan sartzen nahi zelaik, zuzenean galten nahi komikien zerera, eta aukeratzen ditut marrazkiak atik. Eta marrazki horiek berriz ez gainaiz emozioetara. Dibilatzen dutena da, ez perfekzioa baizik eta emozioa piztunatzen zerbait. Bai? Eta hortek ibiltzen naiz, eta nahiko anarkikoa naiz.
Novelak eta batzu bezala, aipatu duzuna bidaiako, maite dut, eta ia da, nitrenean nagolaik, irakurtzen dut, egon izan eta etiro, baina gero bizi normalean, gauz txiki egitatzen ditut, eta hola, eta zuke bat duzuna laderana, super, inkontienta, gautzitzu da, eta jakitzia zer ezatu behar den, eguru azteko munduko da, edo aspertzia mantatu behar da, baina kontu batetan nio, bere, ez sinetxik unik ez denango zide. Aspertzen bali medu, ezi, ez irakurtzia lana bada, eta bitziuntan, denbora muga bat bada, eta bueno, aspertzen bali medu, eta egia da batzutan liburu batekin ezin izan duzu, eta zorra duzu bezala pasatzen da denbora, ez dakizu zeren gatik, beste momentu batean agarrapatzen zaitu, eta ikuain. Hemen, elkartu bera bakoitzaren elkarren zertzela da batzukin jakinda besterik ez, eta bi pertsona komikik egiten dituztenak, ez? Eta beste batzuk idoiak, eta ez? Baina justo marrazten, ez? Karo, hemen Mariesun Landa ere hemen egon da, eta irakurtzea sormenarekin ere lotzen du berak. Sormena, baina sormenari edo beti letra larriak bezala jartzen dizkiogu, ez? Sormena izan daiteke eguneroko antzertatutako zerbait, ez? Bai, idatzi edo marraztu edo dano dalakoa, ez? Zueko hori uki dezakezue usten dizuete, zitzen hiru hitz, hori da, bai, komiki gile bezala, ez? Nik uste, irakurle, igual bat nintzotik, baina irakurle, kantari, antzerki gile, dena garela jende, kuskuxeroak, turdik hilike garena gau da, jakin minak agintzen duen. Bai, galdera hori ditugunak, eta kuskuxeroak, eta literatura bat du, kuskuxeroen dako, mila zoko bako txan dako, dobia. Eta entzuriz, komikia, animatzen da, zuz komiki bat. Itera, nik orta nahi nahi, zara jazten boladan, laburtetako boladan, eta azkaitxe eran dio, esmentan unio nahi zaspertu. Bai, bueno, torriko zaitzu, erranduzu, nizpeitera izan duzu lagokoa egiteko, ez? Baina, baina, anjagatuko da momentua. Bai, eskene pasatzen zaiz, nahez pertsonat hobi asko ditu nahi, asko aldatzen zu gauza egite. Gusta zait, gauza asko egitea, eta denbora guztien da beti jatzen ditu. Tipiko. Proiektu oso oso handik, ba, adibidez, crochet, gantzillo da beste gauzat ditetena, betxo gauten ikasi ditena, eta beti pasatzen da ikastet, zesan da, bueno, nahiko nahi naiz, eta beti gaiti jartzen olako marka bat o helburu bat, baina beti da super ruti bezala, adibidez esaten honik, ba, manta bat ingo ez. Como no, manta bat ingo, baina, claro, ostras, manta bat, behar ditun, itea olako karratutxo batzuk, egun da laroita iru, eta inditut behatzik, urte baten. Orduan, igual, buka okuenta izan, posindela. Baina era pixka beldurren bat egitenak. Jo, berdez, energia hori eta hasi barra. Ez dituzu aldiero laburte behar, eh? Ja, ja. Baina dire gaudia burrak ere, eta ez zonako. Hemen, balio badizu, ze gustatzea egu belaunaldiak elkartzea, uste degulako, nik behintzat, nire adinetik, zuek esateko daukezuena, iruditzen zait, horrela egiten zaizkit rodari denak bezala zan idazle zora garri bat berdeak dirut eta ostio eta unditu entzuteko gustatzen zait entzutea esateko daukazuena baina iruditzen zait zuentzako ere interesantea bada entzutea guk esperientzia daukagulako gehiago hori da urtek ematen dutena ba, eta nik esango dizut mantaren proiektua da kasi bizitza oso bateko proiektua baina egiten baldin badezu, krotxeta egiten ikasten baldin badezu eta erabakitzen duzu egitea karratu bat edo ez dakite zerbait manten txiki bat hori beteko dezula eta komikiarekin ere erabakitzen baldin badezu gauza niri behintzat uste dut hori adinarekin ikasten dan zerbait bestela frustrazioa oso handia da edo irakurtzen hasi nahi baldin badezu agian ezintzea hasi oso gauza gigante batetik, ez? Agian
Bueno, en fin, hori da señora que esaten duena, ya, berrogeita hamar urterekin, ez? Baina, uste balio duela, nahi gustatuko zitzaidan entzutea. Esan, komiki batean sartzen bali bezala, biarduzuna da, azteko horrekin emozionatu. Barnetik behar duatzen. Eta hortik atratzen bali bada, emozio horrek segitzen bali badu. Daukat, Lidia, zuretzako beste galdera bat, jakin dina, claro, daukago. Eta, ez zen nuen zuk esan, zure biografian, denei eskatu nien bakoitzaren, bueno, ba, kontatzea pixka bat nor zan, ez? Eta Lilik esan zuen, fanfikziona ere irakurtzen dut, baina nik baino gehiago daki Lidek. Eta orduan zan, galdera bat daukalana zuretzako, zenik, egin esan, entzundet, baina behar dut lekukotza bat lehenengo personan. Zer da fanfikziona? Ui. zer da fanfikzion bat? Ba, historia bat, iten duzuna, ba, gusen zaizu zerbaitetaz, edo gusen zaizu norbaitetaz, igual baita. Imagina gusen zaizula asko, joder, nesan da, One Direction. Ja, que se muerte con One Direction. Eta, esatezu, bua, Harry Styles. Eta, idatzezu, ba, histori bat, Harry Stylesena, edo zukin, edo beak zerbait ziten. Baina, behar dezu beti ere, edo ezaguna den dan zerbait, ez? Izan daiteke material literario bat, edo musika, edo... Dae. Ez? Zara, zelatea, zerbaiten fana, eta hor den... Fan-fiction da. Osa, fan batek egiten duen fikzioa. Bai, oso errezazan, baina... Gure buruan nire gauza horiek. Hau zaukezu de todo, bai. Gauza ospetsuna, ba, obviamente, kello ondoa, baina... Sartzen batzea benetan, hor, zunaik unguztia da. Benetan. Osa, zuri okurritu bat ez du, ba, ja, eta hori aurkitzeko dago espazio bat hor sarean imaginatzen dut, edo... Horaintxe deskubritu dut, ni idazten hasi nintzela fanfiction. Baina orduan ez izan horrela esaten, eta nik ez nekien. Baina bai, egia da, emulazioz, sortzi behatzi amara amabi urterekin azten zera zure pelikula bidazten. Eta zure pelikuletarako hartzen dituzu, edo zure familia, esto mehatzea dena, mehategia, zure familia, ez bazai zure zer okurritzen, hemen idazle gaio egin dut, ez bazai zure zer okurritzen familia pentsako. Historia aluzinantez betetako de familia guztia. Eta bestea da, ikusten dituzunak, irakurtzen dituzunak, ez orduan, aktore horien zat idazten duzu, edo aktore horiek, edo pertsonai horien jarraipen bat egiten duzu, edo lehenago zer egin zuten, edo geroago zer egin zuten. Nik idatzi eta irakurri dikotomia horretan ez ditut bereizten. Ja, nahiko radikala naiz. Iruditzen zait... Bastatia, radikala... Ba, horrela zenatu naiz. Iruditzen zait, irakurtzen duzunean mentalki idatzi egiten duzula. Hau da, azkenean, deitu literatura, deitu fanfiction, deitu nahi duzun bezala, deitu afalosteko solasaldi. Izakia da, izaki narratiboa. Etengabe historiak dauzkagu, eta horiek kontatzen goaz, eta aldatzen goaz pixkanaka. Ez dugu historio berak bi aldiz berdin kontatzen gabonetan bi urtetan segidan. Eta hori da berri dazketa kontinua bat, askotan mentala dena. Eta irakurtzen dugunean gauza bera egiten dugu. Irakurtzen dugunaren eneko laro bitamarra ahaztu egiten dugu. Euneko bosta gogoratu eta beste euneko bosta eraldatu. Orduan, zer gertatzen da? Zu buruan berri idazten zoazela, irakurtzen zoazen ahaztu. Beraz, idazle bat da hori pantailara eramaten duen norbait, baina bez, narratzearen kontu hori, homo narratibo izate hori, hori deno daukagun zerbait da. Bizonte batik ez? Lehen azaldu ez, zuia, bizonteak margotzen zituen horrek ere ja kontatu nezu, zerbait. Hori gabe ez diogu geure buruari ikusten. Eta badago, ez dakit oso zientifikoa den, baina uste dut bai ez, galdetzen zioten neurozirru jau bat ziren edo neurozientifikoa da zaki zertzen, zergatik emakumezkoak bizitzen dira urte gehiago, orduan. Eta erantzuna zen, gehiago hitz egiten duterako.
kontatzen dutelako. Beiren buruari, familiari, historiari, beraien historia pertsonalari, legadoari, gehiago erreparatzen diotelako. Orduan, zu kontatzen bazara, eusten diozu. Kontatzen ez bazara, ez diozu eusten, eta gainera beste batzu kontatzen zaituzte, beraz, ez zaituzte kontatuko zu kontatza izaten nahi duzun bezala. Claro, ze hor dago ariketa bat memoria gena, ez? Eta memoria beti dago aldatzen, ez? Bago gauza zora garri bat, liburu bat irakurtzen duzunean, eta zaten zua, ze esaldi hona. Eta handikan bosturtera, guaten zara liburu horren eskuratzera. Esaldi horren bila. Eta esaldi hori ez dago. Esaldi hori ez dago, edo esaldi hori dago, baina ez dauka zer ikusirik zuk oroitzen zenuen modu horrek. Eta agian guztiz kontrakoa. Eta hori da, literatura deitzen dioten zera arraro horren grazia. Horregatik liburu batzuk daukete bere unea, ez? Bizitzen ari zera horrekin lotuta daudena eta liburu maravilloso bat izan daitekena orain bihar edo alderantziz, ez? Esaten zen duen bera ari zan izketan eta zo ari zinen bai, bai. Esan duenarekin hor topatu ez zuzen. Ez dut gauza eusen, ni eukinun pase bat fanfikak erazten dituna. Oin ez asko. Baina, klaro, bai, da, bai, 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 esan bai, musikamente. Bai, esan zure hitzetan. Bai, fanfikzio horiek idazten zenituenean adibidez, zergatik, iruditzen zait badala idazteko arrobi oso on bat, ez? Azkenean da, batzutan igual idazten dezunean, nahi dezu idatzi edo daukazu hemen ez zerbait eta ez dakizu zer, zeri buruz zehazki, ez? Eta ulertzearen da bezala, nahi ditugu gauzak konkretuak eta batzutan abstraktuan daude oraindik, ez? Zuk idazten zenuenean, fanfiction horiek, kontatu, a ber, zer egiten zenuen, edo zer egiten zenuen. Behar kexan du, justo zerbait dela, imaginau zuizela ikusten, ba, pelikula bat asko usen zaizuna. No? Edo asko usaten nahi zaizu pelikula, eta berbentuz zerbait ez atzea, que txerria, ez asko gultatzen. Orduan, zu aldezu, oi, berri datzi, no? Zanatik baten, aldezu berri datzi edo alda, edo zerbait. Orduatik, oi asko, behar gizon duena, keda asko ikusi ikasi eta alda, no? Ze ondo, eta liburuekin ere gertatzen zaizu, liburu bat irakurtzen ari zenanean edo zuri adibidez ez nien esan dezula jo amaieran egin egiten justo aurreko egunean esan nire amai eske badakit hau gana osea badakit hau buka bar dela eta efektibamente horrengo gogor irakurri eta no se que eta nire frustrantea da hori no me digas idaz ebezela alere batzutan bukaeran gertatzen denean amai arragatoz nago dira oso frustrantea baina batzuetan irakurleari edo telesailetan askotan gertatzen da, ez? Ikusleari eman behar zaio espero duena tarteka. Ze horrela ikusleak ere ikusen zurea pentsatzen du, ah, zer listoa da izan. Banekien dugu ez dutena. Ordan, telesail gehienak oinarritzen dira bi bektoreetan. Eta pelikulak, da, beti dago zerbait, pertsonaiak badakiena eta zuk ez. Eta alderantziz, beti dago zerbait, ikusentzuleak badakiena eta pertsonaiak ez. Baina, bigarren horrek sentiarazten dizu nolabaiteko kontrola historiarekiko. Eta, ai, kontiauan, ez zaintzez ba horrekin joan, ez dakizu zerbait nahi da, zure bizkar, eta bat. Badakizulako zerbait, eta arkez. Baina, ojo, ongi egin jabadin badago fikzio hori, ziur badagoela pertsonaia horrek zerbait dakiena, eta zuk ez dakizu. Bai, ez da, liburuen irakurtzen dut pasadet, ez dut esaten, a ber, enuna espero ez da kisto historia edo izotea dau pixkate bai historio... A ber, ni bakit historio folkloriko baten o dagoela basautatze o ikarri ikustea, bai, baina eta nondo pasera dirakurtzen. Interesante, entzait, eta pertsonaia principala zait iruditu oso irritantea zen edo asko molestatzei batzutan pasatzea eta eske ez dira irakurri, hola. Ez dut ezten, zerbait dela oso gaizki esaten jo. Benetako bizitza ni enuka honekin hitzen gozatzen. Irritantea ere, ez nire tenen bere, bueno, bere hau txen
ez nioten irakurri zeiton bako. Bueno, bere hau txaitzu, esan behar zen duen, eta agen irakurtzen degunean hori ere, begira, ez? Zentzumenak ere martxan jartzen ditugu, eta agian gure bista, eta irudiena horti zetorren, ez? Bista daukagu oso, oso estimulatuta, ez? Gehi egia, agian ez ikusi arte, ez paradokikoa, baina agian ez ikusi arte. Ez? Eta beste zentzumen bat, ba, dauzkagu lozorroa bezala, baina begira, irakurtzen zer diren gauzak, ahotsak entzun ditzakegu, usaindu ere, eta zen importanteak diren literaturan, ez? Usainak edo zaratak, ez? Bilturra adibidez eragiteko, edo, ez? Bueno, bai, bai. Eta beste galdera badaukat, amaitzen juteko, ja? Eta da, interesatzen zait baita ere, zuen irakurketa hemen euskera zainera. Baina, ze hizkuntzatan irakurtzen dezue, guretzako zeatik, bueno, ba, nahi dugu, ja, dena jakin zuetan, irakurle bezala. Orduan, ze hizkuntzatan euskeraz irakurtzen dezue? Ez asko, egia esaten baizuet, bai, irakurtzen euskeraz, baina orokorren, azken aldin behintzat, gehiena inglesez irakurtzen. Bai, alde batetik, titulok eta ateatzeko praktikatzeko dudatorrenako, eta parte da egustan zetelako... Titulok esaten dezu... Ingleseko, bai, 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 eta funtkan eta guzti, bai. Baina bai, kontu eda, egiera daula askoz baliadea aldigoa inglesez. Kontu neukita ze globalizauta daudena, eta eskerrenetik aurkitu aldezu inglesez. Eta aparte bai guztan zetelako izkuntza originalen irakurtzen bada. Frantxez ez bada, ba ez. Baina, normalen... Bueno, badaude irakurleak ikasten dituztenak izkuntzak, bakatik irakurtzeko esakize. Baina... Ba, komedia normaitek aipatu zuen, nor zegoen Dante denegirak. Hori da, ba, itzultzaile batek adibidez, italiera ikasi zuen irakurtzeko... Bai, bai, eta zu komikiarekin. Markatu, moztu egin dizut. Ez, bai, gehiena azken aldin inglese, bueno, justo, komentu duten liburu hau denbora guztiena bordera zen, baina daukait beste bat, izugarri izatera gustatzen, baina bai, energia asko eskatzeet irakurtzen, Hitchhiker Sky to the Galaxy, da zientzia fikzion, Douglas Adams idazlea, eta izugarri izatera gustatzen, gainari bost. Horren kat irakurtzeko sobra. Titulu guztiak aterako dituzu. Baina da oso... Eskazken ez zientzia fikzioen benetan famatu nahi dienako beti die ekston burua usteik eta ekston lio gordun. Oain ez nahu irakurtzeko modun, baina gira izuarri izatetela, eta zaitu ekston hitzak eta ez da zikiz espero zelan pasabar da nahi izugarri izan gustatzen. Baina, enuke gomendauko norbaite izanak irakurtzen zientzia fikzioa edo lehenengo liburu bezala. Zer, eski zoratuta bukatzen zu, ez da posible. Baina, izugarra, zera nire gogokoretako bat oa indik. Baina, momentu honetan, enago irakurtzeko. Hori da, liburuen bere momentuak dituztela. Eta zu? Ba, behar esan duena, nire usan zait, ba, izkuntza originalen irakurtzea, bada, bali makit, izkuntza, obviamente. La Divina Comedia ez dago italian. Baina komikiari izera irakurtzen Divina Comedia dena. Zeriak esan zuen? Ari zerretzen Divina Comedia eta lehero komiki bat aparte. Ah, bale. Divina Comedia, oza, komedia da intzen zion behar. Ari zera irakurtzen normal. Baina, bale, bale, bale. Parkatu. Nahastea. Ba, baino... Infernoetara jetxitzea, zirkuloetan zabiltza... Uau! Horaitik ez dago en el mezzo de la vida. Ostrato! Arkaiz, txalo batzuk, eh? Batzutan baita ere, ez zaizu egiten zenbait libururi bildurra diegula aurrez kontatu diguten guztia gatik, baina komedia adibidez bada liburu bat irakurtzekoa harrapatzeko
momentuan harrapatzeko gaizterana, baina zergatik etzera bajatuko infernuetara pekatuak ezagutu zer ez, eta Beatrice hori. Bale, bale. Eta irakurtzen duzu, barkatu jakuntzait. Hizkuntza hori alba dema nahi traduziok, ba, zubet inglesa zelma eta eldeaz irakurtzen bat, ba, komo, pixkat arraro ikutsi da gero, ba, itxurri hau dugu. Ba, nahi gut, eta eldeaz zelma da, euskal euskal no? Ba, hori... Eta euskeraz irakurtzen duzu nire? Ez, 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 kriston klasikoa dela irakurri badak irakurtzen bat ez, zazte zen gustatzen ez dut irakurri behar. No, hori dut, ba, segun. Eta, guain nau, bueno, jaur ez haude, ariz irakurtzen bat inglesez, baina baita ez nuen duertzen esaten zuten erdi. Zerze ba, erotzi, ba, kriston ingles lehenokoa da, eta ez ingresen bat ez zan erdi, baina ez baina, igual, igual, poko. Merez izan, kurzare. Eta oso esatu zago ikizerian, eta ez dut azta. Eta ben mazko zer ikusten. Ez ki honek. Bueno, a ver, kontu da, buruzak zuteten egun baten irakurri bat nola Shakespearean Hamlet originala ingles, Shakespearean hori. Eta nire ama egizan zite, pues, zorautan eblaten da zer ulertu behar, eta arrazoi ez duke, baina ez zuten enula bukauko, orduan esan, bukau egin bai. Zein ginez, beste kualidade bat, dakitena da, ez zaitela gustatzen hasitako liburu guztea. Ez da oso gauza hona, nire amak esan, ez ez gustatzen ba utzi, ez produktu zer, eta nire ez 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 ez. Oso buru gogorra nahi zalde hortan dio. Orduan esan ziten, ez que ez ez gau behar, aspertin bat zehazen dira, bai, ez ez? Ez ez? Ba, buka nun, irakurri nun. En un ardie, bueno, ardie baino gehiago, ez nun elartu, orokorren. Tanteka hitzak. Baina merez izan zuen, ez da, nire? Gero interesante da historia, gero pelikula ikusi nun, da entera nintzen goza gehiotaz, eta gero hor tio, irakurri nun oindela oso gutxi, beste, Macbeth, eta oi, oi bai bertu dut, eta gustau zitzaiten, eta bastante, de hecho, orduan hain ez poliki-poliki irakurtzen, pues... Begira, hor, horiekin adibidez klasiko, badaude zenbait klasiko, baita berriro ez, bildurra edo ez dugu ulertuko edo ez sinetxi inori esaten baldin badizue, ez dezuela ulertuko gezurra da, ulertuko ez eta adibidez, obra horiek, nik uste Juan Cruzek edo, Juan Cruzek erabidek edo, esaten du hor ageri diren pulsioak, hau da, sentitzen deguna hemen zabelean oso oso lotuta daudela nera bezanoarekin. Ze konturatzen maldi mazdeaten, Hamleten, oza, dena da mendekua, dena da aita hil, beste hil, dena da momentu batzutan, ba, igual, amabost urte ditugunean ingobernableak egiten zaizkigun sentipenak eta pulsioak, eta obra horietan guztietan hor daude, orduan nola ez dira inork ezin dizue esan ez direnik zuentzako, ez? Egia oso agin arrazoi absurdo bat engatik irako dilula. Eskintarreten hartu zuten linea bat esaldi bat, kiston razi izitela, ze oso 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 absurdo bat zante esan. Hau, nuen egon barra Shakespearean liburu batek. Eta jendek ez duzen, bai, hau da Hamlet. Ah, bai, hau da, bakarrik linea horretzako. Ba, ez zehon liburu hortan. Makbeten zehon, eta ondela gutxi da korrekin eta izan zen, ba, jazta, lortu den nire elburue, ja, ja, pozik nago. Baina, bai, eta, bueno, ba, horrei eske, deskurretu ditu. Claro, bat, eta baita ere liburuek dauketelako ibilbide bat, ez? Aztentzera bat, ez dik, eta, bueno, intxin behar dugu. Nikarare, bat, zuzua, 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 Egia da, egia da, bai, eta egia da itzulpena esaten da, ez, traduktore, traditore. Itzultzaileak tradizionatu egin behar du original askotan. Ze kontatu dut. Egia da, idealena jatorriz manikatutza dela, baina, baina horrek zan egiko luke, ba, arabiera zeiren den literatura, errusiera zeiren den literatura, Afrika guztiko literatura, galdu egiten dugula. Orduan, askotan, mundu hegemoniko batetik iristen zaiguna eta ingeles ez bakarrik iristen zaiguna irakurtzeko
arriskua geneukakela. Nire gustatzen zain, bagizu itzultzailea da irakurle honena. Itzultzaileak aurkitzen ditu jatorri espainolen akats guztiak, ikusten du noiz egoen ekatuta idazlea, noiz bajoi bat izan zuen, noiz zein koherentzia daude, nola haundienek ere hankasartzen zuten. Eta hori egiteko oso polita da irakurtzea liburu bat, hiru edo lau liburu, basati, zabalik, mahaldet irakurri inglesez, euskeraz, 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 ze ondo egin dezuna nabardura hori, ze bestela zuei entzun da, zati batean itzulpen lan hori, azkenean dala, itzultzaile honak egiten du, hizkuntza horren mundura ekarri, ez? Beste mundu horretara, euskera ekartzen dutenean, gure nola izendatzen ditugun gauzak, ez? Orduan merezi du lan horrek ere, berriro sortzeko, lan hori berriro sortzeko, ez? Lana hartzen du itzultzaileak edo. Itxiko dugu. Bai, aktoreari eko inportagariari tokia usteko, zuen gomendioak entzuteko, esan zerbait amaitzeko bakoitzak Begoña. Gustora gontzera entzuten? Bai, gauz berari. Ez duzu sekulan ekitu germanta hori? Ez duzu sekulan egin biak komiki bat. Ez nire, azurustu nahi guna ez. Ez zire, abendiak entzuten. Eta, ez da gizera lan. Eskerrik asko den egotea bat izango. Eskerrik asko den egotea bat izango. Hemen egoteak ere da itzaki bat zuenenok bere lana bere lanari gustazo bat emateko sareetan eta zer kontatzen duen berak marrazkien bitartez. Hori ere bada, azkenean dena loturak sortzen dira, ez? Gauzen artean, da loturatako bat hori da. Lili, gustora? Ah, bai, ni itzaiteko beti prest. Bai, ikusiko da. Ba, eskerrik asko asmatu dugu, bai, bai, zuekin. Lide? Bai, zuekin. Bale, Arkaitz, nire esker. Jantzi zazu gona, tantzu naiziak horazpindi hona. Jantzi zazu gona,